Gagoaz, iritsi arte, gure herriko helmugara. Tarretarako lehen urratsa, indartu behar euskara. Alferrikanda ikastoletan, hizkuntza bat ikastea. Gero kalean, geure artean, inoiz egiten ez bada. Horregaitik herriko ekintzak, noizean behin esnatzeko. Hain beharrezkoak baitira, nahiz izan batzu aurkako. Ia segiba, irentsi arte, kilometroz kilometro. Gure herriko bide guztiak, nahiz korrika, nahiz gelditxo. Korrika, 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 korrika. Kilometroak ibila dia eta araba euskaraz. Nafarroa oinez, herri urratsak, batekinik ta korrika. Ekintza hauek eta euskara, alderdi denen gainetik. Protagonismo tarronkeriak alde batera utzirik. Horregatik herriko ekintzak, noizean behin esnatzeko. Hain beharrezkoak baitira, nahiz izan batzu aurkako. Ia segiba, irentsi arte, kilometroz kilometro. Gure herriko bide guztiak, korrika bai beharrezko. Korrika, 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 korrika.